Arratsaldeon, ze moduz, udazkena tarte ederra izaten dugu. Euskaldunok udazkenean liburu ez gozatzeko. Alberto, arratsaldeon. Arratsaldeon. Tartien zeurie, Alberto Barandiaran, badakarzu gurea falangista zen. Liburu berezia da. Bai. Ez da fikzioa? Ez da fikzioa, da realitatea memoria ere sartzen da tarten, da bakigu memoria batzuetan, realitate fikzionatua dela behar bada, ez? Gure buruan geratzen diren oroitzapenak eta hori. Baina ez da kazetaritza liburu bat, ariketa bat, pixkat abiatzeko, detaile batetik eta bukatu dana izaten memoria ariketa potente bat. Esaten nabil hori, beste udazkena, daurton gainera, Durangora begira, usta oparoa izango dugulako, eta egia esan tarte ederrak pasatzen nabil ni, liburu berrietan sartuta. Honekin apurtxu bet, izan dut barruan bebai, korapilo txiki hori, azkenien 36ko gerrari buruz hitz egingo dugu, gerra osteari buruz hitz egingo dugu. Zaila da, 80 urte eta gero, oso zaila da, konta hori buruz hitz egitea, hitz egiten denean gainera. Bai, eta hori da, nik behintzat, lan hau egiten ikusi dudan gauza, eta badakigu, baina harrigarria da. 85 urte pasata, inbesteko mina, baina sortzea olako gaiek, horrek esan nahi du geratu zaigula, hor zuri geratu zaizun bezala, niri idazten geratu zitzaidan bezala, eta nik uste dut batzuek idazten ere, o irakurtzen izango duten bol hori, oraindik hor daukagula. Ez dagoela ondo soluzionauta gure memoria hurbila, nahi baduzu 85 urte hola historia batean ez da asko. Eta hor, gauza asko oraindik esan gabe daude. Eta liburu hau nik uste da, horren beste ekarpen txiki bat alde hortatik, ez? Izan dugu omerta ikaragarri bat, hainbatek bultzatua eta behar bada egoerak ere alakoratuta, baina ez dugu hitz egin honi buruz, eta hitz egiten du bakaitzen, nindik min egiten diguta, baina 85 urte pasa dira, ezin bada hitz egin duela 85 urteko kontu ez. Liburua zuretzat berezia izango da, eta joango gara pausuz pausua argitzen hau dana, abiapuntua liburuarena, libreta bat, kuadernotxu bet, frentean egon zana, falangisten alde borrokan egon zan Altsasuko gazte batena. Honek danak fikzioa ematen duelako. Zelan da posible hori kuadernue, existitzie, frentean hilko den gazte bat, eta gorpuarekin batera familiari kuaderno bat iristen zaio, bera, idazten dabilen egunerokoa, eta lotura badauka pertsonalki zeuaz bai, Alberto eta Purtsu eta abiapuntua, kuaderno horretatik, kuaderno zelan iristen dan zure eskuetara, eta apurtxu bet zure aldetik ariketa bat ulertzeko hori dana eta testuinguruan jartzeko, ez da? Bai, fikzioa ematen du, baina ez da fikzioa. Nik banekien kuaderno hori existitzen zela, nire bikote Andrea eta maztearen etxean, baina banuen debeku bat ere bai, kuaderno horri buruz galdetzeko, ezagutzen dautelako eta bakitelako gustatzen zaizkidala galderak egitea, ez da? Gustatzen zaidala. Kazetaria naizela. Hori da. Kazetaria eta historiakiko lotura handia dakarala, eta beti bilatzen dudala bizkate galdeak egitea eta ulertzea, ez da. Baina honi banekin kuaderno hori existitzen zela, eta zuk esaten zuen bezala, pentsatze hutsa ze izan ziteken, baina, pista batzu baituzu gauza polit bat egiteko, ez da. 18 urte oraindik egin gabe, halako batean gazte batek eragitzen du armak hartu eta gerra joatea, 17 urtekin. 17 urtekin ez dakazu, gaur egungo 17 urteak eta duela 4 urteko berra ez dira 17 urte berdina, baina da persona bat ez dakana ideologikoki ez dago gina, oraindik ez da bizi izan, ez dakit, ez du ezagutu politika zer den, eta lehen erabakitzen du gerra joate. Horre ja niretzako zen gauza interesgarri bat. Eta halako batean, nik ahaztuta neukan iaia kuaderno, halako batean, 80 urteko emakume batek eman zidan, eta esan zidan hartu eta egin nahi duzun, ezta? Eta niretzako hori momentu gure izan zen, hartu eta egintzazu zerbait, ezta? Eta halako, ez dakit, nik uste dut emakume horrek eskatu ziala bere familiaren historia idaztea. O ikustea zer zegoen atzian da. Eta hor hasten da dana, hasten da libreta txiki batekin, berez historikoki ez du aparteko
aparteko informaziorik ematen, ez digu laguntzen hobeto ulertzen zergatik joan ziren, baina oso xamurra da bere bidean, da oso kontakizun politia, zera oso... Ez politia eskuartien eukitxien, Alberto esaten zabiltzena, kuaderno ematen dizuna, ni berbetan nabil, da zeuk esan norarte. Emaztearen ama izango zanak, 80 urte egiten dituenean, kuadernoa etxien gordeta izan duten kuaderno hori, 80 urteetan gordeta egondana, ematen dizu, bere anaia zarrarena da, Luis Fernandezena, esaten gabiltz, frentean 17 urtegaz hil zen mutil horrena, egin zazu zerbait, egin zazu naizune. Egin dizu naizuna. Dor ulertzen da, honegaz zeo zer egin behar. Ni behintzat horla ulertu nun. Horla ulertu nun, idatzi zazu zerbait. Gustatu zait, gero, testuingurua jartzen hasten zaranien, konturatzen zaralako, altsasu sasoian, segurazki beste kontraku bezala, somatzen zan girua, orduan mutilonek nola egiten du bat falangearekin? Hori izan da liburuaren hasieran egon den galdera eta nik bilatu nahi izan dudan erantzuna. Nola den posible, olako gazte bat falangista joatea gerra, ez da? Eta hori hasten naiz pixka eta aztertzen, ikertzen altxasuntze giro zegoen, da zuk esan duzun bezala giroa oso ezkertiarra zen altxasun, bai politikoki, bai sindikatuen ikuspegitik, bai oso ezkerrak irabaztun azken hauteskundetan, eta zegoen giro bat, benetan oso mobilizazio eta errebindikazio handikoa, eta zurazki horregatik egongo zen polarizazioa handi bat ere bai. Eskuindar sentitzen zienen artean nagusituko zenako giro, beldurrezko giro bat, errepublikarren artean errebindikatzeko are handiagoa, eta zurazki polarizazio horrek bultzatu zuen Luis Fernandez armak hartzera eta joatea gerra, ez da, 17 urte. Kuriosoa da, beak idazten du, iristen denean izen ematera, ez diote izen ematen usten, esaten du, ez, zu bueltatu bazu, 17 urte, eta beak insistitzen du, esaten du lago. Baina 8 egun barru, beteko ditut 18 urte, eta insistitzen du, eta usten diote arma hartzen, eta eriotzarako bidea hartzen, ze handik 6-8 hilabetera hil zen. Gero, objektu horiek ez da, zelan iristen dan kuaderno hori gurasoen etxera, gurasoekin hasiko da, semea hil zaiola esaten diotenean eskutitz bat iritsiko da. Bai, iritsi zen, hilkutxa baten barruan, noski, gorpuarekin batera, eta ni pentsatu nahi dut, beak eramango zuela egunerokoa gainean, edo eukiko zuen bere motxila ondoan, edo hainbeste gauza ere zen iritsi ziren hori, iritsi zen pistola bat desagertu dena, zorionez. Olako gauza batzuk, gehiago ez da konserbatu, ez da etxortan ez da mausole bat egin, olako zerbait, ez dira bere objektu gehiago ez da, baina libreta hori eta beste batzuk konserbatu zen, eta, irutu zeion, ariketa politia hori kontatzen zaietzea hor libreta horren atzien dagoen guztiaz. Batailetako detaileak egongo dira, eguneroko horretan, bestak beste bera lemoa inguruen edo hilko da, 1927 urteko ekainean izango da hori, eta irakurtzen, gerraosteko kontuanek irakurri ditut, gerrakuek eta beldurtzen hau gehiago, ez da, eta bataila kontuek eta batzu ni badakit oso zaleak direnak, oso gogorrak egiten zaizkit, naiz eta horren beste urte pasatu, ez da, eta momentu baten berak detailatzen du hori guztia bebai, ze bitxia, eta gero niretzat ez ezaguna zana, azkanien bataileak esaten zuen momentu baten Euskal Herrian urtebete izan zala, gerra bebai. Bai. Nafarroan adibidez ez zen bataileik egonia. Nafarroan zen represio ikaragarria, baina Nafarroan berehala hartu behar ziren esparruak eta gobernu egiturak eta Nafarroan zen frente egon zen Gipuzkoan eta Bizkaian. Baina oso gutxi iraun zuen, egia esan da, 1926ko ekainean izan zen altxamendua eta 1927ko kaina ustaian Bilbo ja hartuta zegoen eta urtebete iraun zuen. Luis Fernandezek kontatzen duen eguneroko hortan politia dire, adibidez, geografikoki nola egiten duen, Saturnanen gaude, igo gara ez dakiz baserri hortatik ona jeitsi gara berri ondarrua eta hori politia da, eta hasieran inkluso ideia zen nuen,
baiteko ibilbide bera, baina gaur egungo paisajeak eta ikusiz. Eta ero politia da ere bai, nola kontatzen duen, bi aste zein gabe, aspertuta gaude, euriari du besteik gabe, eta, da xamurra, esan dudan bezala, ez du asko esaten gerrai buruz, edo politikoki zen jarra zuen, pero oso xamurra da. Ni pentsatzea bomben azpian, edo eurien azpian, edo olako babestoki improvisatu batean, momentuak zitula idazteko olako diario batean, eta diario hori konserbatu izan, eta gaur egun oraindik hor egon da, nik uste dut polita dela eta esanguratsa dela. Apuntatuta daukadan, Eusko Jaurlaritzaren agindupean zegoen armada gailendu zen azken erasoaldietako bat izan zen, lemoaitzekoa, bera hiltzen danien, ura galdu ondoren atzera egin berri izan zuelako, Santoñako errendiziera arte, zezorte txarra, bai, dinot. Gure libretaren protagonista hori azkenien 18 urterekin eta frentean hiltzen dalako, eta orduen, libreta izan da, Alberto zuk kazetari moduen, eta jakin mina daukan pertsona moduen, klaro, iturri gehiago behar dira, eta orduan iturri ezberdinetara jotzen duzu. Konturatzen zara bai, zure biografian zier, egin zenuela topo liburu berezi batekin, baten badek egin duela lan hau aurretik, zema denpora, honen atzian, zemat gauza irakurtzen, eta azkenien, puzle antzeko bat osatuko dalako liburuen, zeure kontakizunekin, jendeak ez kontatzen duenarekin, eta, esaten gabiltzen egunero kondensatitxuekin, eta bagar. Bai, denbora asko. Libreta hori eskure itxi zen duela 8 urte. Eta, esan bezala, hasieran hendekin oso ondo zer egin horrekin, ze oso goza laburra da, ez da. Eta, hasi nintzen pixkat lehendabizi begiratzen, Altsasut giro zegoen, esplikatu nahian, behin eta berriz, nola den posible 17 urteko gazte batek armak hartzea eta gerra joate, ez da. Horrekin, topatu nituen, lau dokumentu iturri nagusi izan ditut. Bat, Jose Maria Jimeno Jurio, 1976-tik 1978 hor, oso lan handia egin zuen Nafarro osoan, oraindik bizi zegoen jendeari elkarrizketekin da datuak ateatzeko. Eta ez Altsasuko datuak ikaragarriak dira, elkarrizketa asko egin zituen. Elkarrizketa horiek zeuden oraindik artxibo moduan, ez zegoen jendearen eskuta hori. Ni lortu nituen eta hortik atean nuen informazio asko, bai gerra osteko giroaz eta bai gerra garaian ere nola izan zen. Nola izan zen dokumentu iturri nagusi bat, beste bat izan zen Altsasuko institutuan egin ziren 14 urtez eskatu zitzaien gaztei, galdetzeko Aitona Emonei nola bizi izan zuten gerra eta gerra ondorengoa, ezta. Baina ez politikoki zer pentsatzen zuten edo kontatzeko behiz, eta zuek zein zen zuen jolasa. Baina zarik eta beharrezko, Alberto, eta aipatzen zuen momentu baten, pentsatzen egon irakurle moduen bai, klaro, ez da hitzegin, orduen eskolatik zuri esaten zuie, amu eta txitxeri galdetu, zer gertatu zen? Eta azkanien, ze balio dokumentu horrek erabiltzen zuen bai? Ezkemen beti ahaztu da retaguardia. Retaguardian, gerran batzuet tiro jotzen zuten bitartean, herrietan jendea bizi zen. Noski bizien emakumeak, bizien adinekoa, bizien umeak, eta hor gertatu zena, oraindik nik uste dut historia sozial hori ez dela ondo kontatu. Eta hor emakume noski kristo protagonismo dute, baina umeek ere bai, eta zaharrek ere bai. Eta egon zen errepresioa, baina ez bakarrik errepresioa, egon zen alegin bat bizitza berria egiteko, bai oso politika dago kontatuta Aitona Amonen bidez. Orduan, hori izan zen beste iturri bat, ne ustez oso samurra berortan da gauza asko esaten dituna. Gauza asko esaten dituena, emakume eta gizonen arteko ezberdintasunak, esate baterako, etxietan zagertatzen zen. Gero isiltasun hori, errepresio hori bilduta dagoena bai, gerra eta gero etorriko dana, eta hain presente izan duguna da, nok erabatera edo bestera, eta gero, esan duguna, adierazpen zatiak, horra iritsita, beste protagonista bat etorriko dalako liburuan, eta hau oso alde batetik unkigarria, guretzat irakurle moduen, da zuretzat zer esanik ez idazle moduen. Bai, ni hasten naiz hori dokumentazio iturri hauen artean begira, eta ateatzen da, zuk esan duzun bezala, beste protagonista bat, da gure aitona, amaren aita, Pablo Amillano, gu genekien, bagenekien gizon hau gutxi ezautu nuen, ni nahiko umen hiltzelako, baina Frankoen aldekoa zela, hori beti entzun duken nuen, eta hori, baina
ni deskubritzen dut Altsasuko jende batek, bere garaian, ja ari naiz, 1978an ja esaten diote Jimeno Jurio ikerlariai, Pablo Millano salatu zula nire aita. Pablo Millano joan zen propio Santoñara nire aita salatzera edo. Netzako txoke handi bat izaten da, baina dira kontakizun solteak, dira ez ezagun batek esandako, edo nire anaiak esan ziotela, pixkat, oraindik... Bakarteka bizena nahaztuta Pablo Arellano da, ez da izango, Amillano. Hori da, bai. Bai, kontakizun hortan agertzen da beste izen bat, eta baina ja, susmoa pixkat azten da, bueno, ordunik horruzten ditut ari batzu solteak, harik eta lagun hon batek, Iñigo Astiz kazetariak eta poetak esaten didan arte, Alberto, zu eskutatzen nahi za. Hemen beste historia badago, eta zuk ez duzu kontatu nahi. Eta ez zen egia, ez nintzen konturatzen hor beste protagonista bat ateatzen nahi, eta seguramente protagonista nagusia zela. Orduan hasten naiz, are gehiago sakontzen, ezagutzen dituan dokumentu, eta eskura iristen dien beste batzuk, eta deskubritzen dute, efectivamente, Aitonak, bueno, parte hartze nik uste, baina esko zuzenak, guk uste, gu denok uste genuen, baina esko ere esanguratxoa izan zuela, jende baten biziaren gainean erabakitzeko gaitasuna izan zuela, eta batez ere, hori guztia izkutatu egin zaigula. Eta orduan hori, bueno, benetako, bueno, xok bat da, ez? Xok bat da, ez bakarrik jakitea zure aitona falangista izan zela eta parte hartu zula, edo pentsatzen dula, zu pentsatu dezakezunean, baina beste muturran dagoen, bueno, gauza batzuk, baina ez hartu dira erabaki kontzientea aruntzago bat emateko, eta gaina, hori, familian ez dela hori transmititu, ez da, orduan, azteza galdeak egiten, nodan posible, isiltasun haundi luze hau, sakon hau, nodan posible, bueno, izkutatze hau guztia, nodan posible. Baina ze ariketa, baten batek esaten dizunien, zeu konturetu barik. Puzle zatitxu horiek, azken kapituluan oso ondo jartzen dituzulako, puzle zatitxuek egon die, danak batera esaten nuen pertsonaia hau da, Aitona da. Karo, zer egin? Zure Aitona izan da, batez be, suposatzen dut, amari errespetuz, amari maitasunez eskainetako liburu betalako. Azkenien gure amak, gure aitak edo gure Aitonak egiten duena, bueno, bere kontu bat dalako, baina, karo, familia da, ama da hor, hartien, esate baterako. Hombre, ni horretatzen zait, kazetari estupendoaren arrazoia eta da, hoxe kontatu behar dela eta hau ezin dut isildu, ez? Baina konturatzen nahi bai, niri egiten dian mina beste batzu egingo diela. Eta nik orduan ez denez galdetzen, niz eskubideakat beste guztiek esildu nahi izan duten, erabaki dutena isiltzea nik eskubideakat kontatzeko, ezta? Nik erantzuna bakat, teoria bakit oso ondo, eta bakit kontatu behar dudala, eta ezin duela eskutatu, eta gaina hone egingo dula. Baina konturatzen naiz ere berean gero kontuatu naiz, eta liburua atera hala, eta egiak min egiten dula, hori ere egia da. Egiak min egiten du, eta bueno, gero hori gestionatu behar da, min hori. Egiak min egiten du, esan dugun egin, ez da nin fikzioe, eta hortik abiatuta, fikziozko novela bat egin dezaketalako, nire amuma protagonista izan da, eta guztia zoragarria izango da, eta sekulako heroia izango da, esate baterako, baina ez da nin fikzioe, zenbat min, esaten gabiltzena, zenbat beldur, batzuk, irabazlen banduen egon zielako eta egin alzutelako. Segurazki euren burue babesteko edo euren familia dauzkalo. Beste batzuk ezin izan dutelako berbarik egin beldur horregatik. Nahi dut esan, danok ditugu geure miseriak eta erakusteko eta eskutatzeko gauza horiek. Bai, eta hor da ikusten den, ez da, bakoitza nola gestionatzen duen min hori, ezagutza hori edo, eta nola errazionatzen duen, da, esan da, soziologikoki oso interesgarri izaten da baita ere nola errazionatzen duen bakoitzak min baten aurrean, ez da, edo egia ezer oso honen aurrean, ez da, nola bakoitzak bilatzen duen bere esplikazioa, eta nire alde hortatik nire familiaz oso harronago hartu duen jarreraz, eta nahiz eta min egin denek esan diate aurrera liburuekin, ateatzeko, gero bakoitzak gestionatzen nahi da hau guztia bere moduan. Pero kurioso izan da, bueno, jende askorentzat ere oso identifikauta sentitu da situazio honekin, hau da, nun guk dazkagun
daukagun iragan bat, igual gure gustuko ez dena, baina da gure iragana eta da gure historia ere bai, ezta? Eta bizkat horri, bueno, hitz egiten espada, errespetuz. Eta transmisin horik espadau, gauza berdinak errepikatzen ditugulako, eta ez da topiko bat gertatzen ari dalako, oso garrantzitsua da, momentu baten zuk aurkezpenin bezaten zenuelako, jakin edo ez jakinen artean hautatzen dut jakitea. Garrantzitsua da hori. Nik uste dut orokorrean denok nahiago dugula hori, nahiago dugu jakin, ez jakin baino. Beste kontua da zer egiten duzun egia horrekin, ez da? Egia hori korretzen duzu zuretako, edo kontatzen duzun, edo argitaratzen duzu. Argitaratzea da, muturraino joateaz, beste batzuek esan dezakete. Oso ondo kontatu, baina ez argitaratu, esatea liburu bat honekin, ez da? Bueno, nahi ateatzen zait horrela kontatzea, gauzak esatea, nahi hola ateatzen zait, beste batzuk engolukete behar bada kanta bat, beste batzuek egingo dute etxean terapia zea bat, ez da, baina... Reportaje bat izan nahi zuena memoria ariketa bilakatu zen, zaten zu momentu baten, memoria ariketa oso ondo dagoelako, reportaje luze bat, kronika, liburu, gauza ezberdinak izan ditugu, baina esan dako, guztia errealitatetik abiatuta, eta gero asko gustatu zaidana, izterakoen eta bestelako violentziei buruz berbetan gabiltzen nien bebai, klaro, pertsonak gara, pertsona normalak gara danok. Mina ematen duenak, mina jasotzen duena. Danok gara pertsona normalak eta danok maite du gauza bat, beste batez, eta bar. Eta hori be irakaspen, bitu esan eta apurtxuete unkitzen nahi bai hori, sekulako irakaspena darako, liburu irakurreta gero? Bai, nik uste dute ala bideatu behar dugula eta jarraitzen du nahitona izaten, ni Alberto Ganera Milano sinatu dut, normala ez dute egiten, da barra emendik aurrera ingo dut, baina propio liburu honetan nahi nun hori nabarmendu, ni Amillano naiz, noski aldean bezain beste, eta nire aitona izan zen, da hartu zituen erabakiak nire gustokoak, edo inkluso mina handia egin duten ekintzak izan da, bereiak izan ziren, da gu bakoitza gara guk egiten duguna erantzule, ez gure aitona monena eta ez gure gurasoenak egiten dutena. Ez arrotzeko eta ez lotxatzeko. Orduan alde hortatik nik uste dut, horrek ematen du aukera begiratzeko atzea beste modu batez, beste lasaitasun batez. Eta nik uste dut guk egin behar duguna, bai, behintzat ikerlario bai, eta gazetariok ere bai, egin behar duguna da gauzak esplikatzen saiatu, ez epaitu edo ez peketa moral. Deno dakigu hori gaizki dagoela, hori ez dago zertan azaldu esplikatu, baina esplikatu behar dugu zergatik gertatu ziren gauza, eta hori izan da liburuan alegin nahi zen. Momentu baten, esaldi solte bat bai, eta buruz nabil isiltasun horrekin, eta egon zen errepresio bortitz horregaz gerra maitu eta gero, danak isildu zielako, ez da? Batzuk lotxak, beste batzuk minak, eta bar, momentu baten esaten zuen bai, klaro, honen dimentsioa guk galduta dako, gu hilo bakara. Hori galduta dako. Ikaragarria da, horregaitik jarraitu beharko dugu, ez da? Hemen, zauriak ez daudelako itxita, zauriak itxi behar direlako, eta ikusten gabiltz, egunotan bestelako gatazka batzuei buruz berrotan gabiltz, zauriak itxi behar dira. Bai, bestela hor gelditzen da irudi topiko ez da zornearena, eta hori baina honi, konbentzituta nago, gaur egun oraindik hainbeste mina egiten baldin badu da ez delako hitz egin, da ez delako hori agerian utzi, eta agerian uzten ez baldin bada, mina jarraitzen dut, are usteldu egiten da mina hori, eta uste dut hemen oraindik ariketa handi bat egin behar dugula, eta seguro nago ariketa horre lagunduko digula beste ariketa batzuk egiteko ere bai, eta da iraganari begiratzea zintzoki, eta onartzea bakoitzak egin duena bere momentu, eta bakoitzaren erabakia zein izan diren da esplikatzen saiatu, eta nik uste dut hori bendik egin behar digula, honekin da beste batzurin. Eta, azkenien, egon zen sufrimentu hori, tarte batek, historiako tarte batek, gerra batek baldintzatuta, hori bizi behar izan zutelako, bakoitzak alzuen moduan, eta azkenien, gure zeregina badalako, bai, hortik gatoz eta aurrera egin, esaten gabiltzena, bakotxak bereagaz, gurea falangista zen, gure aitona falangista zen, azken esaldia hori dalako, eta, ze ariketa egin da, zelan geratu zara zeu, Alberto? Ondo, gustora, en fin, uste dut hori kontatu nahi nula, eta horrela kontatu nahi nula, neurri batean, ezta? Oain lagun bati esaten nion, oain leherketa txiki honek eragindako albokalteak kudeatu behar ditut, eta ez nik, eta beste batzuek, eta hortan nahi gara, baina nik uste dut honeako izango dela, alde batik konforme.
bortxe, eskuzabaltasun ariketa hori, eta zeure lanarekin besteok jaso, eta esan dakue, buruari eragin, azken aldean oso gustora egiten dugun zeregina, Alberto Barandiaran Amiliano, eskerrik asko, gure etortziarren, plazer bat, Alberto, aurrez aurre, ezagutzia, irakurtzen zaitxut, baina aurrez aurre... Berdin, plazerraren eria da. Ikusi barik eta ederra izan da, zugaze bati, eskerrik asko, Alberto. Ana eta Maite bazien zuen laguntxuek? Baita. Bai, honek bai, neskak, arratsaldeon. Alde derra gata. Zer moduz, Maite? Arratsaldeon oso interesgarria hementxe egon gera, adi. Asko erain diot liburuari eta esan, bueno, oso ariketan abe bai. Ana Galarraga, arratsaldeon. Bueno, gauza asko eta kontu asko, Alkarrekin berba egiteko. Bai. Bueno, nondik hasiko gara? Venga, iruzurrak. Anaren baimenarekin Maiteri emango diogu hitza. Bestak beste, eta arineketan iruzurrei buruz hitz egin genuelako arin, eta Maiterekin iruzurrei buruz hitz egin, eta aste amaierarantz iritsi da berriro be kontuz WhatsAppien zer gertatzen da, eta gogoratuko dugu, eta ganoraz azaldu hau dana. Bai, zuk esaten duzun bezala oso arin heldu genion gaiari eta badauka bere intringulisa, ezta? Bueno, nunbaitetik hasteko WhatsAppez eta iristen zaizkigun hauek badute, bueno, hemen hasi gara erakusten URL-ak eta bar, bueno, hori komentatuko dugu gero zer da, baina, bueno, batez ere, korreoz iristen zaizkigunak, WhatsAppez iristen zaizkigunak, horren atzean azken finean gauza bera dagoelako, ez? Tentuz zibili behar da, helbidekin, iruzurrekin eta bar. Hauek dira, ikusten ari garen hauek, lehen gogunean hitz egin genituenak. Ari dira aste honetan iristen bai korreosetik eta bai BBVA, Santander, edozein banketxetik eta bar, iristen zaizkigu. Zehazki, honetan, ikusten ari garen horretan, esaten digu, bueno, erderazeko asuntoan jartzen du, egondala saiatu direla entregatzen eta ez dutela lortu paketea eta bar, eta honek egiten duena, ematen dizu link bat, ez dizu berez daturik eskatzen eta ezer orduan jendea lasaitu egiten da horrekin, ez? Baina, bueno, esaten dizu, jarraitzeko paketean ondagoen eta bar, egiteko klik link estekaren gainean. Eta kasu honetan, malwarea dago horren atzean, hau da, kutsatu egiten dizu ordenagailua, eta bar. Orduan, kasu honetan, zer egin horrelako, eta, bueno, lehenengo goza, ondo garbi euki, zeren zain zaude eta zeren ez, askotan zabaltzen ditugu mezuak, eta ez dugu ezer, espero paketerik, eta ezer. Orduan hori ere, bada gure guk ondo egin beharreko zerbait, ezta? Eta kasu honetan, ja, klik egin balin badugu, eta ez balin badaukago beste zer eginek, orduan ja antibirusa ondo pasatu eta jarraitu garbitzeko ematen dizkigun urratsak. Galdera hori dalako, Maite, alderantzizko, ez zabaldu ezer, klaro, baina ez duzu pentsatzen. Horregatik. Enabil ezer itxaroten, baina ez duzu pentsatzen, bueno, ez dakit, korreosetik etorritako mezu bat, izango dala hori, ez dugu pentsatzen inor iruzurra egoteko dauenik, orduen, erori ezkero, erori ezkero, inbarra daukezu hori, garbitu, antibirusa pasa, eta bar, ze gertatzen da. Bueno, horren aurretik, erori baino lehen, badagoela, olako, bueno, hainbat gauzatxo egin litezke. Eta bata da, URL-a leheno hasi garena ikusten hor, elbideari erreparatzea. Zuk, norbaiten gainean klik egin behar baduzu, edo egiten duzunean, hobe da gainean jartzea xagoa klik egin aurretik, eta hor beko aldean azaltzen zaizu, ze elbidea zoatzen, ez? Klik nun egin behar duzun. Orduan kontu horrekin, hori oso importantea da ikustea ze. Elbide nagusiak, korreos, BBVA, eta horiek elbide garbiak dira. Orduan, fijatzen gara, kasu honetan, bueno, ez da saltzen goiko hori, baizik beko partean gainean jartzen zarenean. Eta saltzen da, elbide garbia dan, edo badauzken letra batzuk sartuta, edo oso luzea dan, edo oso erraz nabarmentzen dira. Orduan, horrelako kasuetan, klik ez egin. Eta bigarrena da bilena, BBVA-arena, edo kasu honetan, esaten dizu, zure azken eragiketen, edo fakturak, emititutako fakturak, eta horren berri emango dizuela. Eta kasu honetan, iruzurra da, uhorreko dokumentu
dokumentu bat bialtzen dizue, esateko, ikusteko, ze eragiketak egin dituzun. Bueno, alde batetik, badago jendean ez eta konturik ez zeuki banketxe horretan klik egiten duena, ze askotan iristen zaizu eta pentsatu gabe, edo kuriositatez, edo edozein mezurekin klik egiten duzu, ze askotan horrelako jakin-minak horretara bultzatzen zaitu. Kasu honetan importantea da, klik eta ez barin badaukezu horrela garbia da, esaten da garbia dela, baina jendeak klik egiten du. Eta kasu honetan ere gauza bera, dokumentu horrek ere malwarea dauke, eta orduan horrekin ere gauza bera, pausu berak. Orduan, olako gauzekin ikusten dut tentuz jokatu behar dela, ez? Baina gero... Aipatu genuen QR kodi Bizum eta WhatsAppeko zehazki zer izan dade? Bai, ez, WhatsAppen nuen daude Bizumekin ari dira jokatzen, WhatsApp bidez iristen zaizkigunak. Eta zer gertatzen ari da Bizum honekin? Badaude mota ezberdinetako iruzurrak Bizumaren inguruan denak WhatsAppez iristen zaizkigunak eta bar. Gertatzen dena da, azkenean gauza guztia laburtzen da bi kontutan. Bizumekin egiten duzu eragiketa dirua eman, norbaiti, dirua ordaindu, eta zuk dirua ematen diozunean norbaiti ez duzu ezer onartu behar eta ezer ematen diozu eta zuk jaso egiten duzu. Ordu, nik zuri ematen bali maizut, zu lasai, zuri iritsiko zaizu eta ez daukezu zertan ezer onartu. Ze gertatzen da, nik zuri dirua eskatzen bali madizut, zuk onartu egin behar duzula eragiketa hori eta orduan esan beharko zeniake, bale, ados, klik egin beharko zenuke. Orduan, iruzur guztiak daude horren inguruan formulatuta. Egiten dizue berez bialdu eskaera bat, baino pixka bat adibidez, bat oso garbia. Jartzen duzu, eta orain asko egiten dana da, bigarren eskuko dendetan zerbait salgai. Orduan, iruzurgileak egiten duena da, zurekin harremanetan jarri interes bizia duela erosteko dena delako hori, eta orduan egingo dizula erosketa hori Bizum bidez. Eta orduan egin beharren dirua bidali horrez, igual aizea eta horren presaka eta zuk ere gogoa daukezula item hori edo delako produktu hori saltzeko, orduan, guentxe bialdu dizut eragiketa eta hori onartu eta bale, klik, ez, zezua izea bialtzen dirua, orduan, berak gogora dezagun, berak zuri bialtzeko dirua, zuk ez duzula, ez zer lapurtzea da? Lapurtzea da. Iruzurgilean helburua lapurtzea da? Bai. Lapurtzea da, diru hori formatu ezberdinetan, ze adibidez, beste badau, estafa piramidalak ere badaude horrelakoak tartean, adibidez, 33 deitzen dan beste iruzur bat, hemen kasu honetan, gaina areaxiagoa da zesaten dizue. Bueno, 33 euro Bizum bidez bialtzen badizkiazu, hemen ja ez hau ez da beste motatako iruzur hori aizaizkizula eskatzen hor zeharka. Ez, 33 euro bidaltzen badizkiazu Bizum bidez, badaukezu izugarrizko aukera irabazteko dirutza. Eta ez bakarrik hori inberdezu zuk bidali eta lortu beste bi pertsonak bialtzea 33 hori, orduan estafa piramidal horietako bat. Gezurra badirudi ere, oraindik ere, jendea horrelakoetan, ez dakit beharrak aginduta edo bintzat bihotzak zeburuak ez, ematen ditu horrelakoak. Esaten du, kauza solidario badagoela horren atzean, hori ere importantea da, zeuandiken bihotzoneko jendea badago, eta horrelakoak eskatzen dizkizuenean, agian, esatezu, 33 euro emango ditut. Eta kasu honetan, ez da bakarrik zuk egiten duzuna, galtzen duzuna, baizik zure bilagunak ere konprometsoan edo jartzen dituzu eta horrelako kontuak. Ze malizi itxi daukagun, gero gauza batzutarako ze argiak garan eta beste batzutarako, inoiz enukelako pentsatuko, baten bat, gaiztakeriz datorrela eta kontuz, badagoelako. Eta hor, beste badago motz-motzean, phishing kontua, ez? Phishing askotan ohituta gaude, baina phishing da telefono deia jasotzen duzu, eta guain dagoena da, seguridade sozialekoa edo gizarte segurantzakoa, eta horri esate dizue baita diru bat bueltatu behar dizuela. Eta orduan egiten dutena, onartu jazu diru hori bueltatzea. WhatsApp bidez iristen zaizu, eta orduan hori egiten ari zarena da, zuk ordaindu bestea. Orduan, kontuz horrekin. Esan da, geratzen da. Nobel sariei buruz hitz egingo dugu, Ana, zeo zer esan genuen, bestak beste, bazten ebukanzuk, kinielan, hautagai favorita bat neukan, hor ere ez dakit bihotzak eskatuta eta buruak ebai, benetan uste dudalako aitortza merezi duela, oaingo egoeran egotia albiditu duten txertoen garatzailea eta aurkitzaileak
merezi dulako, ez da, aitortza hori. Igual nobeletarako ez da nahikoa denbora pasatu, datorren urteko hautagaia izan daiteke. Kontua da ez diotela berari eman, baina oso sari politak izan dira, oneri behintzat asko gustatu zaizki saritu dituzten ikerketak. Eta hori horrela da. Medikuntza eta fisiologia izan ziteken kategoria katalinkarikorentzat egokia, eta ez da hori izan, baina saritu dituzte gizako gorputzean dauzkagun sentsoreak beroarentzat temperatura hautemateko eta presioa hautemateko sentsore horiek deskubritu dituztenei eman dizkiete. Beroarenaren aurkikuntzarako gainea, abia puntua kapsaizina izan zen. Eta kapsaizina da piperminetan eta tabaskoan eta mina ematen duen hori. Eta hori detektatzeko erabiltzen ditugun sentsoreak dira temperatura detektatzeko dauzkagunak. Eta horrela, hortik abiatuta, jakin duten nola gure garuneraino iristen den informazio hain beharrezko hori bizirik irauteko, pentsa. Ez bagenu temperatura hautemateko gaitasunik izango, erregingo ginateke, edo izoztu askotan, ez da? Eta sariaren beste erdia, eman diote presioa, hasi lastanetatik eta presio bortitzera, eta ez bakarrik gorputzaren kanpoaldean barruan ere, horren sentsoreak deskubritu zituenari. Eta kasu honetan, polita da gogoraraztia gorputzeko presioa dela baitare, presio arteriala. Gure zainetan odolak egiten duen presioa, sentsore horien bidez erregulatzen da. Eta gure maskurila beteta noiz da hon ere, sentsore horiek ematen diote informazio hori garunari eta komunera juten gera. Adinarekin galtzen duana. Hori da. Bere gaitasuna. Bai, hor muskuluak ere sartzen dira tartean, eta baina sentsorena egia da, bai, faiatze balima dute, azkenean, sentsore horiek proteinak dira eta gene batzuk kodetzen dituzte eta horiek arduratzen dira. Horta, akatzen bat baldin badao, galtzen dezu gaitasun hori, ez da broma. Eta guztian artean, propiozepziorako gaitasuna ematen diguten sentsoreak aurkitu zituzten. Propiozepzioa da, gorputza nola da hon, guri horretaz jabetzen gara, hain justu, sentsore haue eskerrez. Horri esker dakigu, ezan da gauden, zute gauden, eserita gauden. Betekada daukagun, pixalarria dugun, eo bero garen. Alarma horiek funtzionatzeko? Funtzionatzeko behar ditugunak. Zenbat ikerketa dauzen? Zeu berbetan eta pentsatzen egon naiz? Besteak beste, katalinkariko hau izan delako, bakunarako, txertorako ezinbestekoa zen giltzaren kontu hori asmatu duena, baina bituzte ikerketa interesgarriak jaso duen bebai, azkanien, zelan aukeratu hau... Eta esaten ari zinen hori, pentsatzen ari zinela hori, eta ni bitarten pentsatzen, bira bakoitzak nola egiten duen, gorputza dela, adimen artifiziala baino askoz ere azkarragoa sentsoreak, bestea, detekzioa, horrekin ari nintzen, ez? Askotan makinak esaten du ditugu, baina gorputza dela makinarik perfektoena, ez? Bai, eta kontua izaten da gainera, hain da komplexua, gero zerbait akatzen badagoenean, arrazoiak ere asko izan daitezke, eta horregatik diagnostikoak eta hain zaiak dira, eta hain zaiak dira betare, horri aurre egiteko terapiak eta mekanizkoak. Zama lagundu dezaketen onelako horregatik. Zientziako beste nobelak, fisika eta kimika? Fisika eta kimika. Fisika eman diote, sistema fisiko komplexuen ereduak egin dituztenei, kasu batian klimarekin lotutakoak, hori bai da benetan komplexua, gizagorputzaren funtzionamendua komplexua, baina klimaren eragiten duten faktoriak hainbeste dira, horiek eta gainera oso modu kaotikoan funtzionatzen dute, hori ordenatzia eredu batzuk egitea esplikatzeko zein dan funtzionamendua. Eta aurre ikusteko zer gertatuko dan, hori eredu horiek sortu zituztenei eman diete sarian erdia. Klima larrialdiarekin lotura egin zuten gainera bere garaian, eta erakutsi zuten nola CO2aren konzentrazioa bikoizten den bakoitzean 2 gradu zentigrado ilotzen dela lurreko temperatura. Eta hori frogatzen lehenengoak izan ziren. Frogatu zuten, eredu horiek emaitza hori ematen zutelako, eta gaur egun zoritxarrez baieztatzen ari gara esperimentalkia, gure larrutan,
hori horrela dala, haiek aurrikusi zuten bezala. Orduan, pentsatze garrantzia daukan eredu on batzuk egitea. Eta beste erdia junda baita ere sistema fisiko komplexuen azalpenak eta eman dutenai, sistema kaotikoak oro har esplikatzen dituenai, hasi maila molekularretik eta eskala unibertsoaren eskalaraino. Eta naiz eta lana hain teorikoa izan, ez da, gero benetan praktikan horrek laguntzen du ikaragarri ulertzeko nola funtzionatzen duten sistema fisiko hain komplexu hauek. Eta kimikakoa berriz, hori izan ziteken baitare Katalinkarikoren bigarren aukera, ez da? Ze azkenean biokimikako askotan biokimikako ikerketak ematen dituzte kimikako atalean. Eta kasu honetan farmakologiakin zerikusia ere badaukan neurri batean, ze eman diete katalizatzaile asimetrikoak garatu sortu zituztenei. Katalizatzaileak dira erreakzio kimikoak bideratzeko elementu batzuk. Eta egin dezakete erreakzio kimikoak azkartu, moteldu, erabiltzen dira horretarako. Kontrolatzeko erreakzio kimikoak. Eta bi motatakoak dira ezagutzen direnak, guain dela oso gutxi arte, hauek beren lan egizuten arte, eta dira entzimak eta metalak. Eta bilak ere daukate ondorio beren alde txarra, adibidez metalak erabiltzen diana katalizatzaile gisa, oso kutsa poluitzaileak dira, eta entzimak erabiltzeko maila industrialian eta oso desintegratu egiten dira, eskala handian ezin dira erabili temperatura eta ezetasun maila oso kontrolatuak behar dituztelako, eta horri buelta emateko eta hori konpontzeko, hauek asmatu zuten beste metodo bat, gainera, asimetrikoa izatean, molekula bakoitzerako ispilu baten aurrian jarrita, bi aldaerak sortzen dira, beti, erreakziotan, eta askotan, bat bakarra interesatzen zaigu, hori dalako eraginkorra, eta besteak gertaliteke ez izatea eraginik, are okerrago, kaltegarria izatea, eta hori gertatu zen talidomidarekin, akordatzen zarete talidomidaren kontua? Dala botika bat, aurduan ekartzen zutena, botaka ez egiteko, bi aldaerak aldi berian ematen zeuden botika horretan, eta haietako batek fetuan deformazioak sortzen zituen, eta hortik etorri zen arazoa handi hori. Asimetrikoa izatean, esan nahi du hauek erabiltzen duten, garatu zuten metodori erabilita, badaukazu era batekoak bakarrik egitea, alegia zuri interesatzen zaizun aldaera hori bakarrik sortu. Eta horregatik erreakzio kimikoiek eraginkorragoak dira, garbiagoak dira, merkeagoak dira, eta erabiltzen dira esparru guztietan. Lau bizitza beharko nituzke, hala ere? Nik onelako leku baten lan egiteko. Ikaragarria da, baina zenbat eskapatzen zaigun, anari entzun da ulertzen dalako, baina onelako lan bat egitea, ikaragarria da. Dauzkai batzuk, zederra da eskapatzen zaigunak. Eta hauek kontatzen dutenian ikerketa nola egin duten, pentsa, abia puntua zein izaten den, eta nola iristen diren. Ana galdetu nahi nizun, askotan esaten dugulako, zientzian emakumeak bazabiltzate. Eredu izateko ikusgarritasuna behar dute emakumeek. Nobel sariak izaten dira ispilu bat mundu mailan, eta orten be emakumerik barik zientziako sarietan, Marie Curierekin geratuko gara betiko? Baina ez. Marie Curierekin kontuak kontatzen. Ezin du hori izan horrela. Iaz adibidez izan ziren, kimikakoa lehenengo aldiz eman zieten bi emakumeri elkarrekin, gizonekin konpartitu gabe, bakarrik emakumei, eta fizikakoan 3 ziren sarituak eta 3 horietako bat emakumezkoa zen. Hala ere, erdira izateatzen iristen 7 ziren guztira eta 3 emakumezko. Aurten 7tik, 7 gizon. Orduan, ematen du sekula ez dezula aurreratuko eta azkenia zer geldituko gera. Marie Curierekin, Marie Curie da eredu bakarra. Da, eredu oso indartsu eta potentea, baina, klaro, hain goian dao, ez da benetan bidezkoa eskatzia maila horretara iristea inorri. Azken finean, 2 Nobel sari jaso zituen, 1903an fizikakoa eta 1911an kimikakoa. Lehenengo eman zioten, gainetzioten eman nahi, bere senarrarekin batera eta Becquerelekin egindako lanei esker zan saria, eta gizonak senarrak hainbeste insistituzun,
lortu zula emakumezkoa ere sartzea, bestela bere emaztea ez zuten saritzeko asmorik berez. Eta bigarrengoan berriz, kimikakoa eman ziotenean, kanpaina oso gogor bat izan zutenaren aurka, senarra hilintzan, eta maitale bat zeukan, eta nola hori gizonezko batetan ondo dago, baina emakumezko batean. Gaur egun ere ez badago onartuta, imaginatu, orain dela 100 urte, kanpaina ikaragarria egin zioten zenbateko saria eta izan zen saritu bakarra. Eta hori egin zuten orduan, eta pentsa oraindik ere nun gauden. Ez dugu aurreatzen da gauza bat, oso gogorra erakusten du zenbateraino den sistematikoa eta matxismoa zientzian ez errotuta dagoen. Radioaktibitatea ikertzen aitzindaria, honekin lotuta historio polit bat dauka Anak, utziko diegu arna sartzen, Maite, hemen pinpon, ez mugitu inor, hemen sekuleko historio politatzen daukalako Anak, aurretik, ondo ulertzen dugun, hilako bat berpiztuko dugu berarekin hitz egiteko? Bueno, ez da justu hori, baina bai hortik doa. Hau oso interesgarria iruditu zaiz, creating a conversational chatbot of a specific person, da, pixkat patente bat egin duena Microsoftek, eta azkenean da chatbot bat egitea pertsona baten ezaugarrietatik abiatuta. Bueno, ondo ulertzeko hau. Oiuta gaude, chatbotak dira, badakizue aplikazio txikitxo informatiko horiek, sartzen garenean web horrietan eta laguntza eskaintzen dizkigutenak, ez digutenak. Adibidez, kaixo zertan lagundu zaitzaket edo, eta nahi dut, eta orduan egiten dutena da, etxeara ari pertsona batekin hitz egiten, makina chatbot batekin ari zara, baina entrenatuta daude, olako galdera, ohiko galderei erantzuteko. Orduan batzuk, badituzte horrelako algoritmo sofistikatuak eta baino gehienak izaten dira, datu base erraldoi batetik tira egiten dute, eta zure galdera hori rekonozitzen dute, eta ematen dizue bueltan, halako erantzun bat horrekin, gutxi gora bera, erlazioa auki dezakena. Batzuetan asmatzen dute, dakizuen bezala, eta gertatuko zitzaizuen, eta beste batzuetan ez dute hainbeste asmatzen, baina azkenean dira erabiltzaile askoren datuak eukitzen dira kontuan. Ze gertatzen da Microsoftek eman nahi duen urrats honekin? Nahi dutena da, pertsona espezifiko baten ezaugarrietatik abiatuta, hau da, zure irudi, argazki, ahots, bideo, sare sozialetako jarduna, korreoak, den horretatik abiatuta, makina entrenatu zuk bezala hitz egiteko. Etxoin. Eta horren ze gertatzen da, kasu askotan egin erabilitekela, ez? Zure chatbot espezifiko bat, eta horren hemen galdera filosofiko, etiko ugare sortu dira. Ze hauek ez dute garatu Microsoftekoek, ez dute garatu nahi hau bakarrik hildakoentzat, baina hildakoen kasuan hemen atera da, mai gainean jarri da eztabaida hau, ez? Orduan, ze gertaliteke? Ze beldur ematen duen Maitek tarteka? Baina errealitatea da, jakin dezagun errealitatea da. Orduan, ze gertatzen da, zuk egin dezakezu, hau demokratizatzen bali bada teknologia hau eta erabilera hau, imaginatu, norbaitek utzi zaitula eta nahi dezula, behar duzula bizitzeko, imaginatu, ez zaudela, zure bere oso honean, momentu oso honean, eta behar duzula, horren goxetasun hori edo hitzak edo ez dakizer. Orduan, entrenatuko dituzte hain ondo, zuk ahotsak gauza asko dauzke dakizuen bezala parametro asko, ez da? Eta orduan hemen batez ere, datu sozialak deitzen zaienei erreparatuko diete, orduan zure entonazioa esaldian nola egiten ditezu. Beste zurekin hitz egiten egongo balio bezala. Baina horrekin nahiko ez, eta erabaki dute baita, horrekin batera biden edo iruden holograma moduan pertsona hori ere aurrean jar dezakezula. Eta orduan berarekin simulatzea zure ahotsarekin, zure ez dakizer, eta gainera presentziarekin.
Orduan honek eztabaida etikoak eta esaten nuen bezala filosofikoak eta hori zabaltzen ditu. Mutilagun oia badan. Bale, mutilagun oia bani bada. Sopa purbet eta botateko patentea, hortxe norbaitek kontsultatu nahi bani badu, interneten dago patente hori, Claro, ze eskubiderekin hildako bat, esate baterako. Adibidez, edo beste dozein pertsona, Bueno, edozein. Zenik nahi bani badu, ze eskubiderekin jartzen osuni, claro. Hartzen nauzun ni, eta nire beste bat olako bat egiten duzu, eta zurekin hori konversazioan egoteko, chatbotean eta bar. Orduan, ez dago hain urruti hau, azkenean teknologia garatzen ari da, eta hemen gertatzen dena da, algoritmoak entrenatu egin behar direla, orduan zenbat eta datu gehiago eta da, betiko ikusten duzu, beti bueltak aigeala gai azkenen berari dela datuak, orduan, bira honek ze zabaltzen duen. Sare sozialetako jardun oso azukor badaukazu, zure ahots grabazioak, dena, zure presentzia digital hori dena balima dago jasota gehi bideoak, orduan, hori ezin dezabatu, ez da? Hori oso zaila da. Zuk sare sozialetakoa ezabatu dezakezu, baino katxean geratzen dira, eta archive.org bezalako guneak daude zeinetan kontsulta litezken, oain dela urte pila bateko datuak nola dauden interneten, eta bar. Orduan, esan nahi dut, honek jartzen du mai gainean ere ze garrantzitsua dan eta nola goazen askoz ere atzeratuagoa legeak eta abar ezartzean eta teknologiak nola bideak urratzen dituen eta askoz ere aurreratuagoa doa. Orduan, azkenen filmetan bezala, ez? Azkenen filmetan dagoena da errealitatean oinarritutakoa eta askotan gainditzen du, ez? Errealitateak horrazaltzen dena, kasu hauetan holaxe izango da. Aurkezle virtualak eta existitzen dira. Bai. Eta askotan nik ikusi nuen bat oso ondo lanien, ez nuen, kontuz. Iazki behin ekarri genuen Japoniako neska bat, YouTube, zoragarri bat. Virtuala eta guztia oso ondo egiten zuen, eta esan zartutezan, eta txiselarrireko arazo barik, eta hori dana. Orduan dana da bantaila, baina kontuz. Dana. Bueno, gu bezala barreak eta seguro algoritmoak ere entrenatuko dituztela, zeka, ahotsa hartuta balima dago, ingo dute gure barrea. Eta agian gure barre horrek ingo du beste norbaitentzat izango da edo izugarrizko saria, edo tortura bat, claro. Baina bai, izugarria da honek ematen du, beste Nobel sari baterako. Ahotsaren teknologia hori dagoeneko hemen erabiltzen dute, adibidez, operatu minbiziagatik eta ahotsa galdu dutenek, badaukate beren ahotsa grabatuta balimazuten, hortik atera daiteke ahotsaren ezaugarriak, eta horiek aplikatzen zaizkio. Ezkerrak, B aldea, esaten gabiltzen. Baina hori beti gertatzen da, teknologia izan daiteke onerako eta txarrerako, eta adibideak bietarako daukagu. Eta legeena egia da, datuen babezerako legeak, eta horrelako, ze gogaikarria dan, eta ze aspergarria ibili behar izatia beti baimenezke, baina horregatik da. Baina horregatik da, eta oso garrantzitsua da, politikariek eta hartu behar dituztenak erabakiak aurretik joatea, ez begiratzea trena nola pasatzen den, eta barrez baizi hau dena. Eta, ematen du, Europako legedia, kasu horretan, datuen babeserako legeak, eta aurreratuagoa dago estatu batuetan baino, edo bintzat, badituzte horrelako ezarpen, ez dakit, serioagoak edo sakonagoak, eta bar. Baina oso alare, oso atzetik bestearekin konparatuta. Eta honekin badoaz aurrera, patentea eta ikusi dugulako, eta badoaz aurrera. Patentea eta esaten genduna, hau da, labana bezala. Labana bere garaien, ze askotan gu harritu iten gehat, esaten du, Jesus, ez dakizer, baina labana da, balio du, edo txoixoa mozteko nik beti esaten dudana, eta txoixoa gustatzen bazaizu oso erabilera ona da, baina, karo, norbait hiltzeko ere baliatu dezakezu labana horretarako. Patentea hortxe haukezue, nahi balima dezue interneten, kontsultatu nahi balima dezue.
Bueno, istorio bat, neska erradiaktiboen historiarekin goaz? Ba, hori ere bada justu Labanaren beste adibide bat, ez? Neska erradiaktiboak deitzen zaie, ba, justu Marie Curie eta aipatu deulako radioa aurkitu zutelako eman zieten novela, ez da? Eta ikusi zuten zenbat ezaugarri zituen. Eta ezaugarri horien artean, ba, radioak luminizentzia askatzen du, eta ordean lehenengo mundu gerrako urte horietan erabiltzen zuten radioa erloju luminizenteak egiteko gauez, argia piztu beharrik ez izateko ze ordu den jakiteko. Eta orduan jarri zituzten neska... Ikusten gabiltza argazkian, bai. Bai, neska oso gaztiak, orgaina saltzen direan bezalakoak ez, langileak ziren ja, zeukaten ilusio hori, eta haien lana zen margotzea erlojuan orratzan puntutxuak, orduak eta markatzen ditunak, eta orratzak ere margotu berzituzten erradioa eta gatz batzukin egindako pintura batekin, kola batekin gero egiten zuten. Eta hori pintzela emateko punta fina izatea komen izan, eta txupatu egiten zuten punta eta gero margotu. Eta horrela joan ziren radioarekin Pozoitzen. Hori berez jakin bazekiten fabrikaren konpainia horren nagusiak eta hain zuzen, kimikariek laborategiak egiten zuten eta nahasketa prestatzen zutenak, haie babesarekin egiten zuten lana. Ordurako ja bazekiten baita ere, radioak balio zula tumoreak zuntzitzeko. Horretarako ere erabiltzen zen. Baina emakume neska hauei, ez zieten inolako azalpenik eman, ez zieten esan arriskutsua zenik, egia da gero erlojuak zeukaten kantitatea oso txikia zala, eta orduan, zuk erloju bat izatiak bakarra horre izateagatik ez zeizun ezer gertatuko, baina egunero, putzera barneratzen, joan ziren, minbiziak eta garatzen, matraiezurrak eta puskatzen zitzaizkien, hortzak, galdu, era guztitako tumoreak eta izan zituzten, eta susmoa bazuten horrena izan zitekela. Hori baino lehenago liuratuta zeuden beraiek, eta pintatzen zituzten Espainiak eta Zazkalak eta horrekin parrandan ateratzeko, azkenen ziren langileen artean, pixka glamurra zeukatenak, tistira egiten zuten egitan. Baina berezian oso neska... Gero sufritu zuten babes barik geratu zielako. Babesik ez zeukaten, gizon bat hiltzen arte, konpainia hartako gizon bat hiltzen arte, eta orduan lortu zuten aurrera eramatea beren salaketa. Marie Curie lagundu zien, idatzi zuen karta bat esplikatuz benetan radioa ze kaltegarria zan, eta ja behintzat berme hori bat zeukaten, eta azkenean berandu iritsi zitzaien aitortza, ordurako hila zeudelako gehienak. Baina, behintzat, geroztik legeak aldatu ziren, zorrotz jarri ziren, eta horrelako hori etzan gertatu ez da. Baina, 1917an hasi zen konpainia hori lanian, eta 10 urte geroago 10 neska hila zeuden. Beethovenen 10. sinfonia entzungo dugu, orain, adimen artifizialari esker? Bueno, hau ere, igual B alde hori izango da, teknologiarena edo esaten genuena. Hortze daukagu, ez? 10. sinfonia, ze zoragarria. Entzuteko hau geratu zen amaitu gabe hil egintzelako Beethoven, eta orduan beti izan da amaigabea, 10. sinfonia. Eta kontua da guain, adimen artifiziala berriz ere horren laguntzarekin, eta gero asko gustatu zaitez, Karajanekoak eta startup bat informatikariena eta orduan konputazioa eta musika bat egin dute, eta bukatu dute edo alegindu dira bukatzen 10. sinfonia hori. Baina, ez dakidan erresa edo zaila ematen duen, baina honen atzean dago 2 urteko lana, eta egin dutena da, beraien obra guztia transkribatu eta pasatu hizkuntza konputazionalera, eta baita bozetoak 10. sinfonia honena zegoena, baita pasatu dute hizkuntza horretara,
eta orduan makinari erakutsi diote 2 urtez nola interpretatu Beethovenen obra. Eta, klaro, hau errexe esaten da, baina igual konpas baterako igual 10-20 mugimendu ezberdin ematen dituzte, gero ikusi behartzen mugimendu horiek ze instrumentuak jotzen jo beharko lukeen, eta orduan hor prozesu bat oso zoragarria egonda, ze hor, nire asko gustatzen zait nola batu diren informatikariak eta abarribili direnak eta musika mundua, badaude musika komputazionalean dabiztenak eta bar, eta orduan lortu dute amaitzea. Eta kontua da hori dena erakutsi diote algoritmoak eman ditu proposamen batzuk, horien lanketa egin ondoren, probatu dute kazetari batzuen aurrean, gonbidatu dituzte, olako aurrestreno bat bezala, eta musikari adituen aurrean. Eta, lehenengo proba ensaio oso ondo joan zen, eta bigarrena ja joan zen, aditu Beethovenen obran adituen zirenen hoien aurrean. Eta antza denez oso lan emaitza ona eman du honek. Zientzia fikzioa. Eta torren astean, helduko diogu gaiari, orain denpora bari geratu garelako gana, baina aipatu COVID iraunkorra existitzen da. Bai, bueno. Izendatu dute. Hori da, behintzat, Osasunaren Mundu Erakundeak definitu du zein den COVID iraunkorraren klinika. Ze ezaugarri dituen pertsona bate COVID iraunkorra daukala diagnostikatzeko. Eta adibidez, esan du, infekzioa izan eta handik 3 hilabetera eta 2 hilabetez izan baldin baditu, nekea, arnasa hartzeko zailtasunak, arazo kognitiboak eta memoriarenak eta beste batzuk, hor egin du zerrenda bat, zeintzu diren eta, hoiek... Ze garrantzitsua zaintzari begira, aurrera begira. Dudigabe, diagnostiko bat egotea, eta pazientearen beraren aitortua sentitzea. COVID iraunkorrarekin hasiko gara, datorren asteko tartie, Ana, hau oso interesgarria dalako betiko moduen. Ze tarte hona pasadun! Beste behin ere? Beste behin ere. Maite Goñi, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, ze asko ikasten dugu. Nei asko gustatzen zait, zientzari buruz ikastea baita. Ana Galarraga, eskerrik asko. Zuek izora garri, bai. Etxeko guzti, eskerrik asko regotiarren, bihar arte, agur.